zer egin dundik? Pentsatu, haber nola ikusten duen panorama, eta kokatuen bat ideia. Por supuesto, zarkako direla, eh? Asunta esango ditzake, ba, bueno, denon artean behiratzea hori zelatzen den. Aziko nahi zen aurreziketatik, eta aurreziketan, pues, bueno, zer jarri dut. Ekimen morko daudela, baina igual oso txikia. Eta igual agian hori izan daiteke, aurrezi bat, ezta? Baita ere, por supuesto, feminismaren inguruko formazio falta, baita ere, sortu behar dugu, material baliabide didaktiko feministak, baditugu gauza batzuk, baina gutxeko, Bada benetan politika feminista bat ikerkuntzaren inguruan, badakigu zer ikertu behar lehen, hori galdera. Zer ikertu behar dugu? Zer interesatzen zaigu ikertzea? Eta hori ez dakit benetan egin den. Eta mehatxu ez zara horregatik planteatzen dut, lehen komentatu dut, badakigu zer ikertu behar lehen? Bale, zein da arriskua. Sortzea esagutza, baina emakumeon, bizi baldintzak, hobetzeko, balio bat ez duena, edo gizartearen eraldaketarako balio ez duen esartza. Gero, por supuesto, kriston zaitasunak, nahiz eta erabakia hartu, ba gero, martxan jarri nahi dituzunean, ostra, matxismoa egiteko egin behu, ono gronetan, edo egin ez. Gero, erantzun artean, ba bueno, zer gata daiteke, koordinazio ez, matxismoa akademikoa. Eta gero, beste gauza bat, ikusi dudana, ikaragarri, baina, por sorte, nire ustez, immobilismo docente edo horre esaten duen zera, ba, geldi goteak arzikitea zer, ez da? Zer atatzen ari da? Ni ikusi dudana batez ere funtzionario zaharraren inguruan. Boloniako planak ez dakiz zer koordinazioa, oso konplexoa. Eta beraz, ez mugitu ezer, ez egin ezer zen hori da gehiagizko dana. Ez aurreratu eta ez saiak implementatzen, beste metodologia batzuk aktibagoa, ibilo bezen, da? Galeria da, adif zera tartea, bueno, nik uste, zera, irakasle zaharren horrela, ez gaztena. Eta resistentzia instituzionala, betikoa, erabakiak hartzeko era, eragiteko aukera, potere gunetan. Ni mehatxo ez dara ikusten nuen, unibertsitatearen politika itzarmenei dagokion ez. Gainontzeko instituzioekin zen horako itzarmen politika dagoen unibertsitateak. Gure arloa ari begira. Eta, por supuesto, mehatxoa, baina instituzio guztiek zera agertzen duten mehatxoa nire ustez, asimilatuak izatea. Hau da, patriarkatuak, bum, bere garantzia gurea, eta nizua, eta kago problema. Gero, indargun eta okeren artean, pues bai, pues joe, gauza dorra egiten artean, ekimen mordo, maila guztietan, maila akademikoan eta kudeaketan, egia da, kristen esagutza metatuta da kagula, baina garaindik, ez dakiko laudo, norain entzen den, nik ez daukatara gazi bat. Zen badakigu, zen bat ikertu den, zer ikus ikertzen ari garen. Feminismoaren inguruan, gero eta gero ikusten ari gara, doktorego tesietan, agertzen dara, ez bakarrik, ja, seksua, aldarri bezala. Baizik eta, ja, bereziki, planteamendu feministetatik, eta, ego, estela, emakumearen, ero generoaren ikasketen ikuspuntutik, planteatutako doktore botesiak eta ikerketa lanak egiten ari direla. Egeria, hor daukagu, eta ekimen feministan, lortzeko, lortu dugun artikulazio instituzional hori, egin genuen izan zen, tiraka, legetatik eta gero esan. Guk ez dugu esaten, leteak diola. Beraz, momentu horretan, baina izan zitzaigun, lortu baina izateko mugia gaztea instituzioa. Gero bi konplizitateen horra puntatzen ditut, por supuesto, konplizitate feminista, ba gure artean, harremanetan, saretuak, aukeren artean, oso aukeran bat ditugu. Titulatzen berriak, eta sortzen ari gira horren kolegiatu ikastekitako batzordeak eta bat horik izan dituzik interesantriak eragina izateko maila txikian, espazio txikietan eta gero oso gauza kuriosua nik esan espero ari bidez kalitatea kontrolatzeko sistemek sisteman lagungarriak izan zituzkena ba, feminismoa txartatzen. Egin ari garen planak eta gauza hau egoazela, bai Madrilela, bai Europara, eta homologazio bat behar dutela. Beraz,
kalitatea ari da filtroaren egitenizazioa, baragola, eta lorraitek, unibertsitateak eskumenak ditu konbenioak eta itzarmenak egiteko, eta egin daitezke bebai mugimendu sozialekin. Beraz, unibertsitatea eta mugimendu feministaren arteko konbenio batzuk lortzea, hori izan daiteke oso interesgarria, konpromisoa da. Mugimendu feministak sortzen duen ezagutza feminista transferitzeko unibertsitatea. Momentu honetan ari da pilpilean, subjektu politiko feministaren eraikuntza. Horretan, unibertsitateak, nik uste zerbait esan beharko dutela, ezagutza sortzeko instituzioa den antetik. Ba, haizu, ia laguntzen duzuen, esaten ari garen, no, emakumea subjektu politiko isa, mugimendu feminista subjektu politiko isa, eraiki dezakun.